Cuba Información. Aumenta la crispación en Venezuela, aumenta en la calle. Contra el gobierno de Nicolás Maduro, los estudiantes han vuelto a protestar esta noche en Caracas y a pesar de la fortísima represión policial. Se repiten los enfrentamientos entre los estudiantes y el gobierno de Nicolás Maduro en las calles de Caracas, en Venezuela. Nos llegan noticias de última hora desde Venezuela, noticias además preocupantes de una protesta estudiantil que ha sido, bueno, pues represaliada a sangre y fuego. Lo que está ocurriendo en Venezuela es un recorte considerable de la libertad. Pero estamos hablando de comunicación. En estos momentos tenemos lo que tenemos, centenares de muertos. Se están reprimiendo las manifestaciones a balazos. Se ha violado a un ciudadano español con el cañón de un fusil. Lo que la gente ve en televisión no es nada en comparación con lo que está sucediendo en la realidad. Nada, total. Es una guerra civil lo que está viendo ahí. Porque Antena 3, aparte, Antena 3.com y todos ellos están retuiteando las cosas, las noticias que yo estoy dando. Así que gracias por el apoyo a Venezuela, que lo necesitamos, porque estamos de luto. Kontu handiz aukeratutako elkarrizketa, irudi eta titularren bidez eman dute aditzera komunikabide handiek Venezuelako ikasleek denek batera Nicolás Maduroren gobernuaren aurka egiten dutela protesta. Baina gezurra diote. Indarkeriazko protestak estatuko 18 udalerritan besterik ez dira jaso eta erdi eta goi klaseko urbanizazioetan soilik. Bien bitartean auzo herrikoietako gazteriak herrialdean gehiengo denak ez du lekurik edabideetan. Mundu osoko egunkari eta kateek auzo aberatzetako emakume zuriak eta edertasun lehiaketetako misak aurkezten dizkigute Venezuelako emakumeen adierazgarri. Beti gobernuaren aurka borroka egiteko prest. Gehiengo diren sektore herritarreko emakume mestizoek ordea ez dute ez ahots ez irudirik aipatu komunikabideetan. Nicolás Maduro, indarrez gobernutik botatzearen aldeko abeslari aberatz eta eskuineko artistak Venezuelarekin solidario bezala agertaraziak dira. Artean, Amerikako Estatu Batuen eskusartzea edo oposizioaren izaera kolpista salatzen dituztenak, isilaraziak edo kondenatuak izaten dira. Venezuela klase borroka egoera nabarian da eta komunikabide enpresek gizartearen sektore batzuen alde egiten dute argi eta garbi. Merkatu librearen demokrazia liberalaren formula berrezarri nahi dutenen alde, medio horien enpresa interesekin bat egiten duen formulara, hain zuzen. Beraien gerra ideologikoaren zeregina beste herrialdeetan baino agresiboago eta biziagoa da Venezuelan. Herri horietan, hein handi batean Hugo Chávezek ekarritako funtsezko osagai bat falta da, pobreturiko sektore herrikoi zabaletako klase kontzientzia. Hamarkadetan zehar, politikan parte hartu ez zutenena, erregistraturiko hiritar bezala ere existitzen ez zirenena. Egun, nazioarteko komunikabideak Venezuelako demokrazia usteko saiakeraren aktore politiko nagusiak dira. Presidente ezkertiar bat botatzeko ahaleginetan den oposizioaren bozgorailu dira. Orain dela, 10 hilabete herritarrek hautatua izan zen presidentea eta bere partiduak berriro ere irabazi ditu orain dela gutxiko udal hauteskundeak, iragan hauteskundeetan baino tarte zabalagoaz gainera. Ukrainaren adibideak arroturik, venezuelar oposizioak nazioarteko aktoreen eskuhartzearen alde egiten du apustu. Eskuartze hau legitimatzeko ustezko manifestari baketzuenganako errepresio basatiaren mezua zabaltzen dute mundura komunikabide handien bidez. Edabideok oposizioko alderdian gertaturiko erioen berri ematen dute, bitartean txabisten edo polizia agenteen eriotzak isilarazten edo minimizatzen dituzte. Apenas aipatzen dituzte ondasun publikoei eragindako etengabeko sabotaje eta suteak, edo mediku kubatarrek sostengatutako osasun zentroen aurka egindako eraso xenofoboak. Ustezko torturaren akusazioak nabarmentzen dira, zeinen inguruan ez den inolako salaketarik aurkeztu, baina ez da aintzat hartzen 11 polizia atzilotuak izan direla gehiegikeriaz jarduteagatik, munduko bestelako lekuetan gertatzen ez den bezala. José Miguel Insulza, Amerikako Estatuen Erakundeko idazkari nagusiak, Ban Ki-moon Nazio Batuetako idazkari nagusiak eta Navi Pillay Giza Eskubideen ordezkari nagusiak, besteak beste, gobernua eta oposizioa haien artean hitz egitera deitu dituzte. Baina eskaera hauek, bi aldeei zuzendutakoak, alde batenganako akusazio bihurtu dute komunikabideek, Nicolás Maduroren gobernuaren ganakoak. Ban Ki-moonek gobernu venezuelarrari manifestarien eskakizunak entzuteko eskatu dio, irakurtzen genuen El Mundo egunkari espainiarrean. Xelebrea da, gobernu venezuelarra izan baita eskakizunari erantzun dion bakarra. Bakearen aldeko konferentzia bat antolatu du, enpresari oposiziogileen parte hartze eta guzti. Naiz eta oposizioko lider nagusiek joateari uko egin.
Honek, nola ez, ondorio politiko garrantzitsuak izan ditzake haientzat. International Consulting Servicesen inkestaren arabera, 10 pertsonatik 7 bake konferentziaren alde baitaude eta oposizioaren jarrera gaitzesten dute. Azkenik, gogora ditzagun zenbait datu garrantzitsu Venezuelako klase arteko borrokaren nondik norakoak ulertzeko. Gobernu bolibartarra izan den artean, pobrezia erdira murriztu da Venezuelan. Muturreko pobrezia 170 baino gehiago murriztu da eta gastu soziala hirukoiztu du gobernuak, batez ere osasungintza publiko, hezkuntza eta gizarte laguntzari dagokionean. Hori guzti hori, petrolio errenten gainean egindako inbertzio sozialari esker izan da neurri handi batean. Aurretik, gaur kaleetan protestan dauden gutxiengo batek maneiatua. Pobreziaren gutxitze horrek, ordea, eskualdeko nagusiena aurreko urtean Nazio Batuen arabera, 5 sola Venezuelako urbanizazioetako aberaskumei. Are gutxiago, Carlos Bauteri eta Madonari. Tengo aquí en el corazón la voz de todos los estudiantes venezolanos. No están solos. Venezuela, no está sola. Oye, el mundo te está viendo. ¡Estamos contigo!